Aurreko bideoan, sortu dugu gure eszena, baina estatikoa da. Oraindik ez dugu egin ezerrez hau dena mugitzeko. Eta mugimendu hori sortuko dugu bideo honetan programazio erabiliz. Vale? Baina, hasiko gara, bueno, bideik errexena, izango dela zera, izarrak mugitzen. Vale? Orduan, ezabatu ditzakezu elementuak, baina ezabatu beharrean hementxe, eskuine ezkerraldean inspektorean igoztazu tik bat dagoela, asteroide izenan onduan, klikatzen bali mozue, desgaitu iten da, bai? Objektua hemen dago, bai? Baina ez da ikusten. Bale? Hor agertzen da, bueno, grisa moduan. Orduan, desgaituko ditugu elementu guztiak, ez dakite funtzionatzen duen, bai? Bale? Aukeratzen badituzu edanak, klikatu lehenengoa, gero shift edo maiuskula eta azkena, eta gero desgaitu, eta izango dugu, bueno, pues, simplifikatuta gure eszena, bai? Dago, oraindik itxasun, espaziotik zehar gabiltza. Bueno, eta zein izango da trukua? A ber, trukua mugimendua lortzeko, izan daiteke, ez, mugimendu infinitua lortzeko, izan daiteke horrelako izar eremu bat, izatea oso luzea, nahi dugun bezain luzea, eta orduan espazioentzia eta kamera eskuine aldera mugitzea, bai? Baina hori baino, beste alternatibo interesgarria da, nola dana erlatiboa den, mugimendua erlatiboa den, UFOa edo gure jokalaria geldik ustea, kamera ere geldik ustea, eta izarrak ezkerraldera mugitzea. Gero, zer gertatzen da, ezkerraldean mugitzen baldin badugu, mugitzen baldin baditugu, amaitzen dira, ez? Amaitzen dira hemen, izarrak aberatzen baditugu, mugituko ditugu, eta hemen ja desagertuko dira. Orduan, zein izango da gure trukoa mugimendu infinitua izateko? Bueno, ba, trukoa erresa da. Bikoiztuko dugu izarrak, bi izar zera sortuko ditugu, bale? Bueno, egingo dugu, bikoiztuko dugu, mugituko dugu lehen egin dugun bezala, bai? Holan, gutxi gora bera, kalkuluak egiten baldin badituzu, 29 eta piku da, baina kasu honetan, bueno, jarriko dugu 29, bai? Kalkuluak egin da, 29 eta gutxi da, baina bueno, nahikoa da, bale? Orduan, bi kopia izango ditugu, izarrenak, bajatuko dut hau ona batera goteko, bat eta bi, eta trukoa zein izango da, biak mugituko diela ezkerraldea, bale? Hau, pantailatik, lehenengoa, hamendik, pantailatik azten denean desagertzen beste atzetik dator, orduan ez dago arazorik, eta hemen dago trukoa, hau, objektua desagertzen denean, pantailatik, ja guztiz desagertzen denean, egingo duena izango da hartu eta eraman bestearen, bestea eta gero jartzea, berriro. Bale? Egingo dugu hori, eta orduan, hau, bigarren objektua desagertzen hasten denean, beste hauxe, ja, bueltan egongo da, ez? Eta horrelan ziklo bat moduan sortuko dugu. Errexago ikusiko dugu programatuz. Bale? Programatzen dugunean. Bale, programatzeko zein behar dugu? Objektuak programatzeko zein behar dugu? Bueno, pues, objektuak programatzeko behar duguna da, sortu edo esleitu elementu berri bat. Bai? Osagai berri bat, guk diseinatutakoa. Eta hoiek izaten dira, deitzen dira skriptak, bale? C# script bat. Baina lehen, aurreko bideoetan esan bezala, dena txukun izateko, folder bat definituko dugu, karpeta bat definituko dugu, scripts izenekoa, bale? Eta mentxe, sortuko dugu, eskuineko botoia sakatu, menua, create, new, C# edo script. Eta deituko diogu scroller. Normalean, bueno, idatzi dezakezue kodea eta fitxategin izenak eta dana nahi duzuen hizkuntza, baina bueno, askotan egiten dugu ingelesez
bueno, badazpada, ez? Inoiz ez dakizun hori emango diozun edo norekin konpartituko duzun zure kodea, eta orduan, ba, bueno, ba, ingeles ez idatzi eta baldin bago errexo gulertzen da. Bale? Eta programatuko dugu. Bale? Skript hau programatuko dugu. Hemen ikusten baldin bago zuen, agertzen da, dagoeneko agertzen da, bueno, hor testua eta bar, bale? Orain, programatzeko edo programatzen ez badakizue, egia esateko agian zaila izango da jarraitzea hemendik aurrera eingo duguna. Posible izango duzu egitea, ez da inongo arazorik, zenik izango dizuet lerroz lerro ze idatzi behar den. Baina, bueno, komenigarria da programazio kontzeptu edo nozio batzuk izatea. Bale? Orduan, programatzeko goratzen mozue instalatu dugu Visual Studio Windowsen baldima zaudete edo Macen baldima zaudete eta Linuxen, ni ja Linuxen nago, Linuxen egingo dut lana, Linuxen erabiliko dugu Mono Develop deitzen den aplikazio. Horretarako, ba, egin behar duguna da Open C Sharp Project, eskuineko botoia sakatuz, edo bueno, bi klik eginda printzipioz funtzionatu beharko luke. Bai? Eta nire kasuan ba, zabaldu da esan dudan moduan Mono Develop, dela Linuxerako dagoen bertsioa C Sharpen programatzeko. Hemen agertzen dira, bueno, karpeta batzuk, hor scripts, eta gure scrollerra. Bale? Hauxe da, sortzen duzuenean script bat, defektuz agertzen dena, bale? Guk ez dugu erabiliko, ez ditugu elementu guztiak erabiliko, bale? Baina, bueno, defektuz horrela agertzen da. Azteko, hemen system collections eta, bueno, using hauek dia erabiliko ditugun liburutegiak, ez? Gauzak, erabil daitezkenak, guk Unity Engine-arekin nahikoa daukagu. Gero agertzen hemen public class scroller, baldin badakizu zergan programazio, objektu bideratutako programazioa, ba, bueno, pues, hau da objektu baten definizio eta bar, beste lan, tranquil, ez duzu jakin behar. Eta bi funtzio daude, bai? Guk erabiliko ditugu bi funtzio hauek. Lehenengo funtzio hau, start, hauxe da, hemen barruan idazten duguna, exekutatuko da, objektua, osagai hau daukan objektua sortzen denean, behin bakarrik exekutatzen da. Eta hemen jartzen duen bezala, update funtzioa exekutatuko da fotograma bakoitzeko. Jokuak, animazioak lortzen dira fotograman bidez, hau da, sortzen da irudi bat eta handik eta denbora txobatera sortzen da beste irudi bat, ba, irudi bat bitza da fotograma bat eta gero beste bat eta gero beste bat. Apur bat aldatuta, eta orduan kontrolatuz ze dagoen irudi bakoitzan, ba, animazioak lortzen dira, bai? Pelikulak egiteko, animazioak egiteko, jokuak egiteko, fotograman bidez sortzen da, edo funtzionatzen du. Orduan, funtzio hau, update, exekutatzen da, fotograma bat sortu behar den baino lehenago, bai? Normalean izaten dira, pues, irurogei, hogeita mar, irurogei, egun da hogei fotograma segunduko, sistemaren arabera, eta orduan fotograma sortu baino lehenago, hemen dagoena exekutatuko da. Zer egin behar dugu guk gure animazioa lortzeko? Esan dugu gure helburua izango dela mugitzea izarrak ezkerraldera. Pues, egin beharko dugun lehenengo gauza izango da hain justu hori. Fotograma bat sortu baino lehenago mugitu apurtxo bat ezkerraldera gure izarrak. Vale? Nola egingo dugu hori? Ba, hori egingo dugu bueltatzen baldin bagara Unity-ra, aukeratzen baldin bagu izarrak, gogoratzen duzu hemen osagai bat daukagula transform, position, bai? Isardatzen apurtxo bat, ez? Isardatzen balioa apurtxo bat aldatu. Bale? Nola egin dezakegu hori? Bueno, ba holan, era simplean egingo dugu, baina lehenengo definituko dugu abiadura bat, bale? Definituko dugu aldagai bat. Aldagaiak dira programazioan elementuak informazio gordetzeko. Vale? Eta izan daitezke, Unity-an izan daitezke, batez ere, erabiliko ditugunak, izango dira publikoak edo pribatuak. Publikoa egingo dugu hau, eta ontsi ikusiko duzu zergatik. Gero definitu behar da mota, zenbaki erreal bat baldin bada, zenbaki osoa baldin bada int erabiliko dugu, zenbaki errealentzako float erabiliko dugu, eta deituko diogu kasu honetan speed abiadura.
tamango diogu balio bat, 2.0 f. Bueno, float denez, normalean jartzen da horrela, vale? 2.0 f. Ok. Orduan, zer egin dezakegu objektua mugitzeko? Bueno, pues egin behar duguna izango da transform. Transform sakatzen bali magu, honek ematen digu osagai hau izango duen objektuaren transform osagaia. Vale? Eta transform puntu sakatzen bali magu, horra agertzen dira aukera asko, horietako badala position. Vale? Kokapena eguneratu nahi dugu. Vale? Eguneratzeko, egingo duguna izango da, kasu honetan, bueno, berez, eguneratu behar dugu isa osagaia, baina isa osagaia zuzenean ezin dugu aldatu. Aldatu behar dugu position osoa, isa i eta z. Ahazteko apurtxo bat nola ingo dugun, edo zelan egin behar den zehazki, erabili dezakegu, galdetu aldiogu unityari, zer dan unitate bat, norabide konkretu batean. Horiten da, vektor iru objektu motak erabiliz, puntu, eta kasunetan left. Vale? Honek bueltatzen digu, kasunetan izango da vektore bat, izango dena minus bat, 0, 0. Dala, ezkerraldea unitate bat mugitzeko zenbat behar. Orduan, posizioari gehituko diogu, vale? Gehituko diogu norabide horretan kantitate bat. Kantitate hori izango da abiaduraren arabera. Vale? Eta hori, esleituko diogu posizioa. Hau da, posizio berria izango da posizio zaharra gehi ezkerraldea kantitate konkretu bat. Vale? Bueno, agian bi hor pasatu nahi zapurtxo bat. Jarriko dugu 0,5. Vale? Aunque bueno, egia esateko ez da inbesterako. Momentuz hau egingo dugu bakarrik. Gordeko dugu, fitxategia eta unitira bueltatuko gara. Vale? Orduan, behin unitian gaudela, daukogu hemen scroller. Vale? Zelan egiten dugu esleitzeko? Bueno, pues, hartu dezakegu hause eta arrastratu dezakegu. Edo ona, stars aukeratuta daukagula, edo zuzenean starsei. Vale? Arrastraten badiogu, hemen txikusten duzue, orain, bueno, aparte de transform eta sprite renderer, daukagula scroller, vale? Eskriptori, eta hemen, speed agertzen da. Aldagaia publiko indugunez, hemen agertzen zaigu, vale? Karo, bigarren izarra aukeratzen dugunean, bigarren kopia ez da agertzen, ze esleitu diogu bati bakar. Orduan besteari ere esleituko diogu. Eta honekin, printzipioz nahikoa da, ja, objektuak mugitzeko. Ikusteko benetan lortu dugun edo ez, gamera joaten baldin bagara, ez da ezer ez gertatzen. Ez dagoelako esekutatzen, bale? Orduan, esekutatzeko, egin behar dugun gauza bakarra da. Play sakatu, bai? Eta hor txikusten duzue. Bueno. Ikusi duzu ez gertatu den, ez da? Azteko abiadura oso handia da, oso azkar mugitzen da, jarri dezakegu txikiagoa, edo egin dezakegu beste gauza interesgarri bat. Abiadura handia da, ze fotograma bakoitzeko mugitzen da 0,5 unitate asko dela. Ze pentsatu, segundu bakoitzean fotograma asko daudela. Berrogeita mar, irurogei, sistemaren arabera. Guk definitualizateko horrelako aldagaiak, adibidez 0,5 unitate mugitzea segundu bakoitzean, gehitu behar dugu, bueno, elementu bat oso tipikoa dena, dala time.deltaTime. Dala, bueno, bider, time.deltaTime. Dela, aurreko fotogramatik honea, zenbat denbora pasatu den. Honekin, ja, gure speed hori izango da, zenbat unitate mugituko da segundu bakoitzeko. Kasu honetan ja, 2,0 jarri dezakegu, abiadura interesgarria dela, bale? Eta ja, bueno, apolikea mugituko da, besterik gabe. Play sakatzen bali magu, aldugunean, kargatu behar du eskripta berria, bale? Baina apolikea mugitzen da, bale? Azkarra mugitzen nahi bali magu, bueno, hori izaten da, hemen ja, nola interfazean dagoen, 2.0, ez duen aldatu, 2.0, eta play sakatuko du, bale? Holan interfazetik zuzenean, bale?
aldatu ezakegu. Edo jarri dezakegu 10. Bai? Ze nahi dut orain ikustea arazotxo bat daukaguna eta konpondun beharko eguna aurrera jarraitu aurretik. Bai? Eta arazoa zein da? Lehen esan dugu mugimendu infinitua izateko, ez? Hementxe, bueltatzen baldin bagara, efesakaten ikusten mauzue, ez? Badoa zela, biak. Guk lortu behar duguna da, bata amaitzen denean, edo ateratzen denean, bueltatzea. Vale? Nola ingo dugu hori? Bueno, hor kode dexente behar da, baina jakinin behar dugu, lehenengo gauza jakinin behar duguna da, aldagai batzuk beharko ditu. Vale? Aldagai pribatu batzuk beharko ditu. Private, float, sprite length. Jakinin behar dugu, ze luzera dauken gure objektua, izarrak. Eta beste bat, private, float, end, position, bale? Deituko diogun, hau da, jakiteko noiz atera dan gure objektua pantailatik. Informazioa, sprite length, bueno, ez dugu sakonduko asko, sprite length, atera dezakegu hasi-hasieran, lehenengo aldiz exekutatzen den funtzio horretan, bai? Lehenengo aldiz exekutatzen den funtzio horretan, lortuz alde batetik zein dan spritearen tamaina isardatzen eta bestaldetik zenbat pixel per unit gogoratzen duzue guk konfiguratu ditugun elementu horiek. Hoie danak lortu daitezke sprite objektutik bertatik, bale? Lortu ditzakegu elementu horiek edo objektu horiek. Eta hori egiten da get component funtzioarekin. Egiten dela, bueno, eskaso honetan horrean, bai? Sprite renderer, honek egiten egingo duena izango da bueltatu objektuak daukan sprite renderer osagai hori. Osagai horrek dauka informazio bat dala spritea bera. Zein da spritea, eta sprite objektuak dauka informazio bat dala rect, horrek dauka informazio konkretu bat dala size, eta isa, bale? Hau xe da, pixeletan, zein dan spritearen luzeera, bale? Eta hori, egin behar dugu sati, spriteak daukan beste informazio konkretu bat, orduan kopiatuko dut hau, dala pixels per unit. Pixels per unit. Bai? Honek esango igu, guk jarri dezakegu, kasu honetan izarrak badakigu, 19 gutxi gora bera daukela tamaina. Baina guk zehaztu gabe, atera dezakegu informazio hori zuzenean kodea erabiliz. Bai? Eta orduan, zein izango da end position? Pues end position, zuek, a ber, kontutan izan behar dugu, azten garela, azten garela, bueno, hau ez darrexi izango, ulertzeko, baina azalpen txiki bat eta gero kodea jarriko izot. Gu gaude, ez, spritea daukagula pantaia erdia, bale? Bere erdia da 0-0. Orduan, limitea, kamara, jakin behar dugu, ez, kamararen limitea nun dagoen, bale? Ontsi ikusiko dugu kodea, ez da errexa ulertzeko, aztertu dezakezu esuen kabuz, baina, esango izuet, zelan atera dezakegun informazio hori, bale? Eta orduan, sprite osoa desagertuko da, bere erdia, baldin badago kameraren erditik, muga hori zein den, izango dela gutxi gora bera 10 edo horrelako zerbait, gehi spritearen erdia, bale? Ze, justo distantzia hori izango da, hor egongo da, erdia egongo da kamera amaieran, baina horri gehitu behar diogu spritearen erdia. Beraz, hau egin alizateko, lehenengo gauza behar duguna da, bueno, izango da, deituko dugu horrela kamararen cam width zati bi, esan dugu, 2.0f, gehi spritearen sprite length, zati 2.0, bale? Baina zein da cam width hau? Bueno,
Come with hori ateratzeko, berez ez da, bueno, erresa, baina ulertzeko, baina, bueno, izango da, alde batetik, izango dugu come height, vale? Come height, altuera, kameraren altuera, ateratzakegu, come kamera objektua da uneko kamera, vale? Bueno, osea, kamera guztiak barkatu, main da unekoa, osea, kamera nagusia. Eta gero hor daukagu orthographic size, bai? Bider, kasu honetan 2.0, vale? Hauxe da ze tamaina dagoen, osea, azpitik gora kameran zein dan tamaina. Eta gero cam width ateratzeko, ba, kontutan izan behar dugu zein dan proportzioa, kameraren proportzioa. Eta informazio hori badaukagu. Orduan izango da, cam height, astu zaita G bat, hor. Bider, kamera.main aspect, da, gordetzen dula, kameraren proportzioak, zabalera zati altuera. Bai? Beraz, altuera baldin daukagu unitatetan, proportzioa daukagu, pues, horrekin ateratzen dugu zabalera. Vale? Eta, hemen ez da gizia gaitxik kejatzen den, double to float. Spray length izango dalako, vale. Bueno, eta bide batez, hauxe izango da, minus bat, bider hori. Vale? Eta orain ja, bueno, hau ez da berez errore bat. Kejatzen da. F bat falta dalako hemen. Markatu. F definitzen ez badugu, ba beste mota bat double da eta orduan arazo ematitu. F bat falta zan. Vale? Ta honekin badakigu zein dan noiz objektua noiz heldu dan. Ez? Basikamente, noiz heldu dan, kamara amaieran. Orduan, zer egin behar dugu, kasu horretan, bueno, pues, baldintza bat jarri. Vale? Update egiterakoan, if transform.position.isha. Baldin bada, txikiago end position, vale? Orduan, bai, desagertu baldin bada, transform.position, egingo duguna izango da, eguneraketa bat hemen egin dugun bezale. Bale, daukagunean aldagai bat, berdin, aldagai hori, egin beste zerbait, dago erala urtzeko, dala, plus berdin. Kasu honetan, nora mugituko dugu? Eskuinera mugitu behar dugu. Eta zenbat mugitu behar dugu? Hemen elementu garrantzitsua da, bale? Gauza bat, izango da, 2.0, bider, sprite length. Zergatik 2.0? Zergatik 2.0, osea, zergatik 2 bider spraytan luzera, 2 kopia ditugulako. Bai? Orduan, desagertzen denean, hau, pantailatik desagertzen denean, egingo duguna izango da, zentroa, edo, eraman, 2 unitate arutza. Bai? Da honekin, egiten baldin badugu, ba, eguneratzen da, zuzenean ja eguneratzen dio osagaiak, efe, sakatuko dugu hemen, eta play sakatzen bali mogu, hasiko dira mugitzen, orain arte bezala, azkar, baina eszenara juten bali magara ikusiko duztu zer gertatzen den elementu honekin. Amaiera heltzen denean, bueltatzen da hasierara. Bai? Eta bestea ere, bueltatzen da. Eta hau, ez? Kopia bakoitza, amaiera heltzen denean, bueltatzen da hasierara. Eta horrelan, urrengorako agertzen da. Eta gamera juten bali magara, ikusten dugu, etengabe denbora guztian mugitzen diela izarrak, bai? Eta ematen du, ba, fondo infinitu bat daukagula, bale? Bideo hau luzetxo izan da, lehenengo programazioaren lehenengo kontaktua izan da, baina, bueno, pues orain harinago ingo dugu programazioaren kontuak, zerbait ulertzen ez baduzue, ba, bueno, aztertu biletu informazioa, baina harintxuago ingo dugu. Urrengo bideoetan egin beharko duguna izango da, azteko truko berdinarekin
mendiak mugitu beharko ditu. Bale? Baina, aprobetsatuz, hor ikusiko dugu kontzeptu garrantzitsu bat, deitzen dena prefab.